Oli! Zeran zauzi, esperet oso ondo goti, eh? Lehenik eta ben, apa, ni Paula Espitarte dianaz. Eta gaur, imiotena da, booktuber. Baina ez booktuber, ez. Maitasunezko booktuber. Eta zeba da maitasunezko booktuber? Ba, bueno, nik ekartetzen liburu, eh? Zer da ba maitasuna darako. Mirena Gurmea baki datziteko eda, eta, ba, asko guztabioten liburu bat. Benetan, niri, egiz izan da ez diata guztetan asko irakurti. Atzien liburuek, ez dien iriek. Eta, bueno, asko guztau iata, ze kontetan dau, ba, bi pertsona dauzela, bueno, bi gazte dauzela euren artien maiten dute, baina ez dutzi bat abesti egizaten. Eta, bar duen, kontetan dau, ba, partatetik neskiek eta beste partatetik mutiek. Ba, izartzen dauz poemak eta honetan dau oso ondo. Bueno, pertsonaiek esatu moduen dien eskat eta mutil bat, eta ba neskie berezi deitzen da, mutileko lan deitzuta, eta mutile misterrekiz. Eta, ba, bueno, ba, konten dugu, ba, euren bizitzan gertatzen dien, ba, gauziek edo, ba, momentuek, ba, bizen perspektibatik. Eta, bueno, ba, liburuna maieran, sozen hartetan da. Eta, ba, bueno, nik ez dut esango, no. Orduen. Gure bozue jakin, ze gertatzen dan, liburuen amaieran, bakizue. Irakurri, zer da amaitasune, miren agur mehabena. Bueno, jendi, agur, batxo handi bat, eta bakizue. Haupa amaitasuna!